amomak, osea, gure amomak, amagin errabek, zaniotzon Elizazu neu ez mesara, mesanago ziren. Eta joni ziren mesara, eta esaniotzonara. Hemen gaur neu ez parako zara. Eta nibixina zen arten beti neu ez hemen parako zara. Eta nibixina zen zu hemen beti. Ze hau da Sagondoko ikoko sepulture. Eta oso kurioso, ze gure famili, 1909 eta 3 edo etor ziren ona bizitzen. Orduan, sepultura aretan, inor bere gure familikorik ez egon, bai sepulture esan etzena. Hori, akordara itxeko da, ze horreko kostumbre zaharra zelan, basarretze bakotxak, beran sepulture gutxi. Eta oso kurioso izan, gure ama beti paraten zanan, beran reklinatorio, beran asilio bitxeun, eta zeren, baina konsilio ingerun, konsilio izen zanen, Elixe Barrizte joden, eta arek asilia duztik eta arkadak eta arek danak kenduin ziren. Sepultura pere danak atara jodezen, bat itxi joden, bat hauan muestrarako, bat itxi joden, baina beste duztik kanpora. Baina gure ama, ostenan bankuk imini jodezen, eta bankutera joten zen, baina paraten zen, amoma Petrak esaiotzon leku beratan paraten zen. Euren sepulture egoan lekuan, ez da? Sepulture, amomak esaiotzon lekun nondaun euren sepulture. Eta zu, ni nauz arte neuez, eta ni faltan azenen zu hemen. Osea, ondino 21 bat urteko neske, baina oinordekona Andre.